Euskal Herrian nonelako gauza politak diztugu. A ver, gauza polita. Ze. Gauza polita? Hemen. Eskuakin bota eta. Eskuakin. Hemen heldu naiz. Ta horrela egin dut, ta bun, bera junda. Eske indarra pila bat daukat. Zelako neska. Euskaldun neska. Bai. Artikutxan gaude. Eusko gudariak era Euskadi askatzeko. Gerturik dauko godola bere alde zemateko. Eusko gudariak era Euskadi askatzeko. Gerturik dauko godola bere alde zemateko. Ta zer doa orain? Irrintzi bat entzun da. Menditon torrean guazen gudari danok ikurriñan atzean.